Betidanik egon dira komentario hauek, bai, txistez mozorrotuta, baina pues, komentario pues, ofensiboak, sexistak, matxistak, pues, denetarik, baina uste dut dagoen arazoa da, ba, komentarioek minimizatzen direla, ez. Guztiok pues eskusa bezala pentsatzen dugu, bueno, pues agian pues irakaslea honela da, komentarioak esaten ditu eta bueno, nire kasuan zaletzen ari ganen ba irakasle bat ba ere el rollo de pasatzea de kolega bat bezala naiz, komentario hauek ez dira pues benetan, ez dira serioak, baina gero heldu zen momentu bat non nik entzun nituen ja komentario batzuk ezin zirela, oza, jasa zinak zirela. Eta hor da pues, guztiok konturatzen garenean pues, benetan komentarioek oso ofensioak izan direla, baina beti danik. Dudan momentu bat, non batu gara guztien artean, eta esan dugu on arte. Manipulatuta ere sentitzen garela, ez? Ez ara ohartzen pues, benetan arazo bat dela. Ai, ez que zuzera la favorita, edo, ai, izte guapzaren, edo, adibidez, ba, festetan, de repente, pues, irakasle bat agertzea gure artean, eta, pues, hori, nesken artean, komentario ofensioak izan ditu, oza, ez dut imaginatzen mutilan artean zelako komentarioak egon diren. Protokoloak egotea askoz zorrotzago. Ez, ezin gara hon, ba, hemen, hasta que haya una queja, ez, itzaroten, ba, sorry. Gaurkoan tokatu zaigu, bueno, pues gizartean gertatzen ari den zerbait ikustea, bai? Esan nahi dut guk zuzendaritzan sartu ginenetik, pues gure ikasleen ausardia, pues entzuteko prez egon gara eta beraiek izan dira gaurko protagonistak, ez? Bai? Jasan ditun egoera hauek salatu dituzte eta bueno, pues, hemen gaude beren ondoan, bai. Salaketa bat bazegoen guk sartu aurretik, guk martxoan hasi ginen hemen karguan, eta bai, horren berri jakin genuen eta prozesuan zegoela. Ikuskaritzatik eskatu ziguten, pues, elkarrizketak egin behar dira eta prozesu oso bat, bai. Orduan, esan daiteke kasu hori ja gu aurretik zegoela, eta bigarren kasua kurtsoa hasita, pues orain dela hilabete bat izan genuen honen berri, bai. Guk egiten duguna da aurretik ikasleak entzun eta gero bere salaketa pues behar den tokian jarri eta gero pues hezkuntza departamentuak dituen protokolo eta pues ibilbide guztiak jarraitu. Gure aurrean gertatzen diren gauzak askotan oso deserosoak izan litzateke, baina hemen daude, gizartean daude eta honen aurrean pues ahal dena egin behar da, bai.